Kaixo, nio dei Jaina Galarrea naiz, 20 urteko jabalina jaurtitzailea. Aupa, Malen Ruidazua Larrinaga naz, Superamara bat taldeko pertiga jauzilaria. Peio Zoru naiz, 26 urteko eibartarra eta oin eibar triatloitadeakien konpetitzen dut. Bueno, nik egunerokotasunean lana itxen dut, arrasateko enpresa baten ari naz lanian, eta horrez gain master bat itxen abel, aurreko urtean bukatu nauen jarduera fisiko eta kirolen zientzien gradua, eta urten master bat egiten ari naz, eta bueno, horrein bi gauzekin batera entrenatu itxen dut aztian 4 egunetan. Hasi ginen jaurtitzen, ni ondo sentitzen nintzen, eta lehenengo jaurtiketan justo orkatila bihurritzeo eta lurrian bueltak jauzten naiz. 3. jaurtiketan indarbarik neguala esan zestan, entrenadorak. Eta horrek niri buruari bueltak hasi nintzen, bota nintzen ur pixka, animatzeko, espabila honitxun nire muskuluak, eskatu nitxun txalo batzuk, animatzeko, gustatzen jata txaloak hor bihotza pixka azeleratzen joateko. Hartu nintzen karreran konfiauta, aurrera, eta urten zan, ikusi nahian jabalina egan, banekien jaurtiketa hon bazala, eta jauzi zanean ja, konfirma honean. Autonomo moduan nago lanian, eta honek nahiko baldintzatzen da nire eguna, baina autonomo moduan egotian lan gehiena etxetik itxen dut, eta orduan aukera dakat nire ordutegia adaptatzeko. Orduan normalian saiatzen zein beharreko lanak goizian lehenengo orduan kentzen, eta bai gustatzen jatana da goizetik eta atzaldetik entrenatzia. Orduan hain beharreko lana egiten dut edo goizian lehenengo orduan, edo eguerdian, edo gabian azkeneko orduan. Eta gogorrena izaten da lan gehien dagoenean eguerdikoa, ze horrek siesta kentzen dezta, eta hori da gehien kostatzen dana. Egunean 4-5 ordu izan alda. Azkenean guretzako denbora asko kentzen diguna bizikleta izaten da, ze bueno, korrikatek eri itxeko beti behar duzu denbora gutxi eta bizikleta guai kentzen da bela denbora asko, eta orain eguan edo lan gehiago dakatenean edo hori izaten da gogorrena. Bueno, egun horretako oroitzapen oso onak daukot, ez? Espainiako txapelketa bat zen, eta Espainiako txapelketa horretan marka pertsonala ontzia eta gainera lehenengo postua lortzia, benetan oso positiboa izan zen niretzat, beraz oso egun espezial bat moruan gordeta daukot. Egia da, txapelketa horretara gogo handiekin iristen itzen, eta uste nauen forma honian iristen itzela, baina ez nakixen benetan zer itxeko gainitzen, eta bueno, ikusi nauen 41 jauzi hori itxeko gai izan nintzela, beraz oso pozik. Dakaten rekuerdua da, zalantza askokin heldu nintzela, bueno, ez da ez berria, azkenean txapelketa dakagun guztietan heltzen zara zalantzekin, baina bueno, aste hortan nahiko makalibilita, pizka katarruak indaolan, eta dakaten rekuerdua da, hori, pizka flojo egotian asko zentrau nintzela karrera horretan, igual entrenamentu eta baino gehiago gorputza rekuperatzean. Eta dakaten rekuerdua da, hori, eguna oso ondo irten zala, eta konpetidu behar izan nebala aurreko urtean karrera guztietan irabaziz estan tipo baten kontra, eta, bueno, eukin eban suertia, justo Espainiako txapelketan nik irabaztia. Azkenean, suerte kontua da. Orain eguari begira aste honetan dakagu Espainiako txapelketa duatleikoa, ez da gehien gustatzen jatana, baina, bueno, distantziak bai deitzen deztala. Eta gero pizkat aurrera begira, hemen Euskal Herrian karrera oso ona ditugu eta gustoko jatan egotia Bilbon, Zarautzen eta Gasteizen. Dagaten oin bi erronkak ez, dia Espainiako txapelketa eta Kopa Europa. Espainiako txapelketan, bueno, nire intensina dira bastia eta ez lesionatzia. Eta bueno, gero deskantzua eta udako txapelketak hartu ez, eta europeo ofizialean Berlinen, txapelketa ona euki. Urrengo helburua, bueno, aire libre izango da nire urrengo helburua, eta, bueno, bebai, Espainiako txapelketa da helburu nagusia, jokatuko dela Uztailean, Getafen pentsatzen jat izango dela, eta hori da helburua. Eta markaldetik, ontzen jarraitzia, gora, aberrapurtxoa gora huitzen dauen. Orain eguari begira aste honetan dakagu Espainiako txapelketa duatleikoa, ez da gehien gustatzen jatana, baina, bueno, distantziak bai deitzen deztala. Eta gero pizkat aurrera begira, hemen Euskal Herrian
karrera oso ona ditugu eta gustoko jaten egotia Bilbon, Zarautzen eta Gasteizen. Eskertzeko laguntza bada, ze askotan normalena izango zen laguntza hau ez eukitzia, ez? Eta zu beste kirol batekoa zara, ez zara klub ontakoa, zuk ez dakazu laguntzari. Hori Eibarreri eskertzekoa da, Eibarko ekipoari, emoten dizkigun errastasunen gaitik eta laguntzaien gaitik. Bueno, laguntza horreik beti dion gietorriak bat, ez atletismoa bezalako kirol minoritarioetan laguntza oso gutxi eukitzen ditugu, eta orduan eskertzekoa da Eibar Fundaziotik laguntza honi jasotzea, ematen duzkun errastasunak instalazioen erabiliera, fisioak eta laguntza mediku hori. Segurazki, esperoko neban azkena izango zen Eibar futbol taldetikan laguntza bat jasotzi, ez? Beti kejatzen gara ez dakagula laguntzarik eta nik uste kasuan ez nagoela kejatzen moduan, baina egiz esan da asko suposatzen du, nahiz eta inoizen naizen oso futbolzalia izan Eibartarra naiz eta beti izango naiz Eibartarra eta oso detaile hona da. Gogua dakat sake hon bat eitzeko eta postasuna goten ez da, sake hori eitzeak. Baina apurtxo bat urduri nau, eskerrak beste bi kirolarikin batera Odeiekin eta Peiokin batera ingoten, ez horrek apurtxo bat lasaitzen nau, baina benetan ilusio handi xaitzen duztan ekintza bat da, eta espero du ondo furtetzia. Pizkat berdin, azkenean ni puruara askotan naiz etorri, baina beti izango naiz Eibartarra eta gainera beste biekin itxean ni atletismoan hasi nintzen behaien moduan naiz eta oin beste mundu baten ibili behaien moduan hasitagoa naiz eta ilusio itzen da.